Venezuelan kontratua zuten arrantzan egiteko, baina baldintza bakarra zuten. Karnata Venezuelan bertan erosi behar zuten. Hala ere, beren ustez jaki hura etzen onegia eta arrain txikia harrapatzea erabaki zuten helburu horretarako. Lana bukatu eta lotara joan ziren. Osabasanti pistola bat sabelean zuela esnatu zen. Begia zabaldu eta militar bat zegoen kamaina ondoan. Preso hartu zituzten da porturako bidean jarri. Hala ere, bidean zihoazela, arrastrero bat ikusi zuten urrunean. Italiarra zen. Euskaldunak bakean utzi eta italiarrak harrapatzera joan ziren orduan militar venezuelarrak. Izan ere, nahiago zuten arraina handia harrapatu txikia baino. Beste konturik ere kontatu zidaten. Osaba Txominek lagun bati entzun zion hauzea adibidez. Bilbo, 60ko hamarkada. Diktadoreak bisita egin behar du hirira. Kale guztiak atondu dituzte, atzeak eta aurrea txukuntzeko agindu, alproja eta eskaleak hiritik kanpora bidali. Frankoren bisitaren berria gartzelara ere iritsi da. Eta bisitaren berri emateko filma ere prestatu dute, presoei erakusteko. Non eta Bilbon, fasisten erasoi urtebetez eutsi zien hirian, Frankok dagoeneko ez duela etsairik argi eta garbi utzi nahi dute agintariek. Milaka eta milaka lagun atera direra kalera ura agurtzera.